6. urtez ospatu zen lehen euskararen eguna suertez. Duela urte asko ospatzen da jaia Euskal Herrian, baita ere atzerrian. Toki askotan jai bereziren bat egingo dute kanpoan dauden euskaldunek, hizkuntza gogoratu asmotan. Bolivia, Argentina, Venezuela, Inglaterra, zein Frantzia. Herriaran gutxienekoa hizkuntzak du garrantzia. Hasi da euskararen jaia. Euskaraz jolasten zaia. Euskaraz egin bizitzan barrena bidaia. Euskaraz azaldu besteekiko maitasuna eta naia. Euskara dugu ikasgaia, eta euskara izan dadila gure lagunerako edo gure lanerako lengoaia. Euskararen alde lan egiteko badugu garaia. Estariak hautzi, kantuz eta berbaz euskaraz erakutsi. Euskara ez bada, ez gara. Kontxi, Regina eta Mari Juli hartuta oroimenean, ezkeronezko bertso batzuen gatoz eskaini nahiean. Ziaraztea erraza izan da Kontxi zurekin, horren beste ikastea, horrexe gaitik egingo zaigu zaila zutaz aztea. Inauteritan olentzerori, Zentzalta Ceciliari, Regina lana egin duela, beti izan da nabari. Zure eskutik hasi ginenez, egun batean kantari, musika jarri diozulako gure umezaroari.